Zikovic ukabile zurrundu. Erdiraketa buruz. Sanguisen pasea Jarniri. Aurtiketa urrutitik. Eta gola. Gola Jarnik 27. minutuan sartu du. Ustekabean harrapatu du atezaina inork ez zuen espero. Jaurtiketa egin zezakeenik bertatik. Goleaz bete-betean harrapatu du baloia. Lehen da bizi Zutoina jo, ondoren atezainaren bizkarraldean sartu da. Ikusgarria Robert Jarnik urrutitik sartu duen gola, hortxe duzu berriro. Kontrola egiten hasi beharrean, pote egiten utzi. Eta hortik ustekabean harrapatu du Balero. Eta huts eta bat Las Palmasek hartu du aurrea markagailuan. Jarnik bigarren mailan sartu duen lehen da biziko gola da hau. Eta hemendik aurrera jendearen jarrerak ere ez dio bate mesederik egingo Lasgaun asko taldeari. Eskuinaldean bakarrik alez, hortxe du jaurtiketa egiteko aukera. Ezkerraldetik eskuinaldera eraman dute baloia. Egokia zen tokia jaurtiketa ondo egiteko. Iko, ulta egin dio. Bat 27. minutuan sartu du Jarnik gola. Arrezkeroz baloia kanpotarrek erabili dute batetik. Manolok erdiratu. Ikoren buruka da kanpora. Akik min hartu duela ematen du. Base bikaina Aranalderi. Borjak. Base luzea, Babunski. Uriz. Erdialdera sartu da. Beste aldea bakarrik Moliz, baloia kontrolatu, jaurtiketa eta gola. Bigarren zatiko, 22. minutuan gola Logroñesek. Eskuinaldetik ezkerraldera eramandako jokaldian lortu du. Jokalari ezkerra da Moliz. Parean egokitu zaio baloia. Kontrolatu eta gero Zikovicek baloia ikutu du, baina hankatartetik barrura sartu da. Eta Euskalo, falta diren 22 minutuek zer ekarriko duten. Zailena Logroñesentzat hauxe zen, berdinketa lortzea lortu dute. Eta hemendik aurrerakoa ikuskizun dago. Partidu asko jokat, erdirak eta Marinek atera. Lehen da biziko Zutoinara sartu da Moliz, baina ondo. Pasea Eloiri, Balero. Bide oraintxe ikusi dugun jokaldia. 13 minutu falta dira, 40. Buruka da. Etzera eman, baina norabidea nahiko egokia zen. Jokaldiak oraindik bukatu ez den arren. Sokorra aurreratua. Lehen da bizi errekorte alde batera, gero bestera. Baina Las Palmasek ezin izan du Pakito. Jaurtiketa Josiko kanpora. Baina jokaldia borobiltzea falta izan zaie. Moliz. Oso urrutitik egin du jaurtiketa. Iaz egin dio eskuetatik Zikovici, baina bigarrenean bai eutsi dio Ramon. Alboko sakea ateratzeko prest. Erdiraketa Iko, Borja, falta atezainari. Toala sartu du burua. Baina pasea luzea izan da Borjarentzat eta ondoren argia izan da Marin. Eta Logroñes azkeneko minutuetan itxi egingo da baloiari. Zikovicek